Duela 12 urte, elkar bizitzarako bake bideak dokumentua, lan tresna adostu eta onartu genuen. Bide horretan aurrera egin dugu. Bidean asmatu egin dugu. Esan eta izan. Gaur, duela 12 urte, garai haietan esan genuena gogora ekarri behar dugu. Honakoa zen gure espiritua. Honakoa esaten genuen. Herria zerbitzatzeko eta bakea lortzeko irrikaz eta asmo sendoz plazaratzen dugu lan hau, elkar bizitzarako bake bidea.